arkitekturan igual erakusten digutela nola, ez dakit, ideiak materializatu edo, ez? Osea, errealitate bihurtu. Eta bueno, ba, azkenean, era ezberdin batean, baino modarekin zer ikusi handia dauka. Ados. Baita adibidez, ba, ez dakit, patroiak eta bar egiteko, ba, azkenean da, bidetik irudera pasatzea zerbait. Eta hori dana ordena hori ziten dezu, o bai, nola iten dezu? Patroiak ni beti ez ditut egiten, batzutan bai, eta de hecho, ni egiten dituanean, egiten ditut arkitekturako programekin. Bikain. Eta gero bat ditugu baita, patronista pare bat, haiekin lan egiten deguna. Eta hola. Eta hoian, ez desberdintasun topatuko dugu zure jantzitan, beste jantzitatikan? Bueno, ba, desberdintasun handiena da, euskal jatorria eta euskal oinarri hori, ez? Azkenean, ba, gure diseinu guztietan beti dago historio bat kontatu nahi deguna, ba, adibidez kaikuekin, ba, hori, zertzan kaikuak, eta orduan, ba, bueno, gero adibidez, ba, nidara manka miseta hau, bada baita, amaseigarren, bueno, erdiaroan, batez ere, euskal emakumeek eramaten zituzten burukoen historia ba, plazaratzeko eta, jo, edana kanpoan botetzen nahi naiz, eta ezagutarazteko, eta bueno. Eta olako txapela eramaten gendun, hemen euskaldunok, bueno, eh? Bueno, gizonek ez, baina emakumeak, bai. Ipotxan tankera hartzen diot, ba, horrei, bai, ez da? Ba, bai, ze polita, da, bai, nahi bai. Bueno, gaur egun, karo, jende asko erlazionatzen du Mari Domingirekin eta bar, vale. Baina kontua da, ba, bueno, azitzala pixka bat, elizak derrigortzen zuen emakume guztiak beren hilea tapatzea. Ja. Eta orduan ba Euskadin, hola, si ginen, bueno, ez bakarrik Euskadi, Kantauri kostalde guztian, ba, bueno, emakumeak olako burukoak eramaten zituzten, eta, bueno, pixkat, kuriosoa iruditzen zitzaidan asan, azkenean, ba, inkizizio berak derrigortu zitula, eta erabilizan hori zitula nola bait, ba, emakumeak sorgin ziala esateko. Eta, bueno, azkenean, ba, gaur egun hola iritsi zaigu, ez? Osa, pixka sorgina, dikusun... zure pixka sorgina, zera, azkenean sorgina dia sortzailea. Bueno, hori da, eh? bai, no, ez da, ez da, txarrikan, ezkenean sorgina hortik handatu, ez da? Bai, beti, irudi txarra, iritsi zaigu baino, ez? Baino ez da, ez. Bueno, eta zuek, nundikan noa, badakitu guain, esan dezuela, zago esen irikizu zutela zure denda, bai. Baina, nunga jo saltzen dituzu zuen produktuak? Ba, bueno, saltzen dugu, baditugu gure web horrian, amarenak.com dela, behitzen daukagu denda online, eta, bueno, saltzen dugu mundu osora, de hecho. Bai, eta gero baditugu salmenta.ezberdinak, ba, adibidez, bueno, Sarautzen hemen dugu bat, Getarian baita ere, Balentziaga Museoan, Bilbon, denda pare bat ditu, Ordizin baita ere, eta, bueno, orain gabiltza pixka bat, denda berriak bilatzen, osea, que... Pixkanaka. Bikain. Eta nola izan da gorakada? Boen dala esan dezu, zazpi urte zoazela historiak itan. Bai, bai. Asiratik anolako arrakazta dukidu, edo noiz izan da eman du nien ba, salto txore? Ba, azieran, karo, azieran bakarrik kaikoak egiten genituen, eta kontua izan pixka bat, ban, bueno, esan duana, ez? Hautatu ninduten ekin, gazte ekintzaileen programa batean, eta ja neukanean ja, ba, nolabait ideia guztia garatuta, tailerrak aurkituta, artillo jala baita aurkitu nun, osea ja neukan osagarri guztiak esate baterako eta bakarrik dirua behar nuen. Martxan jartzeko. Hori da. Orduan egin nun crowdfunding kanpaina bat. Bakizu zer dan crowdfunding kanpaina? Bueno, basu, azkenean jartzen duzu interneten proiektu bat eta esaten duzu bat ni behar dut diru hau. Eta konbentzitu behar duzu jendea, ba nolabait diru aurreratzea zu proiektu hori garatzeko. Eta gero zure sozioak dira edo zuretzako jartzen dute? Gero nire kasuan ba haiek jartzen zuten dirua, gero nire kaikuak eta bar merkeago lortu alizateko. Claro. Ze ona. Orduan ba hola lortu nun nolabait. Eta lortu zen duen, azkar, zenbat denboan lortu zen du noi guztia? Bazian, ez nix gogoratzen, bi bloke ustez 40 eguneko bakoitza. Osea, que... Naiko azkar, ez da? Naiko ondo. Bai, naiko estresantea baita ere. Baina oso ondo, zere nola, ba, nortu nitu nere lehenengo bezeroak eta nere behar nun dirua azteko. Ze ona. Eta gero handik aurrera, bai, ja, klaro, ja, harreman hoiek izan, da, eta bar. Bai, ja, urrengo bildumekin, bai, ja, jarraituz joan geha, pixkanaka. Osa, urrengo puntxamateko, osondo torri zan, ez da? Bai.